etaren amaiera eta gure herrian ireki den aro berria nazioarteko testuinguruarekin guztiz lotua dago. Ezin da bat besterik gabe ulertu. Nazio askapen mugimendu gehienak gurearen antzeko trantsizio prozesuak bizi edo bizitzen ari dira. Baina prozesu guzti hauek bide ezberdinak segitu dituzte. Ez dute ezaugarritze bera izan, bakoitzak berezko faktoreak ditu, bakoitzak bere bertute eta akatsak. Guztiak ordea elkarri begiratzen diote eta elkarri lagundu ere. Era honetan, Salvador, Hego Afrika edo Irlandako bake prozesuak beste batzuekin batera erreferente bilakatu dira gure herrian eta gugan eragin politiko handia izan dute. Egun, nazio askapen mugimenduko edo mugimendu hoietako gehienak mundu justu eta duin baten aldeko borrokan darraite. Badira bide horretan aurrera pausu nabarmenak lortu dituztenak, botere mailarik goreena lortuz, eta lideratzen duten gobernuen bidez, jendarte justu eta ekitatiboruntz urratsak gauzatuz edo gauzatzen. Uruguai, Korsika, Irlanda, Hego Afrika edo Salvador, hoien adibide dira. Haien esperientziak eta lekukotza bereziki garrantzitsuak dira guretzat, eta gurekin izango dira datorren larunbatean Bilbon. Nelson Mandela eta Angela Davis, Pepe Mujica eta Lucia Topolansky, Martin McGuinness y Michelle O'Neill, Leila Sana, Rangi Talamoni eta beste asko dira eta izan dira guretzako iraganean, egun eta etorkizuneko erreferenteak, lagunak eta kideak. Euskal Herriko nazio askapeneko mugimenduaren urte guzti hauetako jarduera ezin da ba nazioarteko testuinguru politikotik at ulertu. 50, 60 eta 70 hamarkadetan askapen mugimendu iraultzaileen indartze bat eman zen munduko txoko askotan, eta Kuba eta Argeliako iraultzak erreferente bilakatu ziren mundu mailan, baina baita ere Euskal Herrian. Salvador, Irlanda, Hego Afrika, Sahara, Korsika, Uruguai, Kolombia eta abarretan nazio askapen mugimendu indartsuak jaio ziren orduan, eta testuinguru horretan kokatu beharra dago Euskal nazio askapen mugimenduaren sorrera ere. Ezker abertzalea ez da lehena izan. Gure ondoren ere beste batzuk etorri ziren bezala, beste batzuk ere etorriko dira. Baina mugimendu eta borroka guzti hoien helburu nagusiak askapen nazional eta soziala dira. Bake justu eta iraunkorra lortzeko bidean ere ez gara lehenak izan. Gure aurrean beste batzuk aritu dira. Eta gure urratzuei beste batzuk ere jarraituko diete. Halere, azpimarratu nahi dugu, eta indarraz azpimarratu ere, munduko gatazka politikoa gainditzeko biderik eraginkorrena arerio politikoen arteko elkarrizketa dela. Beste herri batzuk ordea, baldintza latzak pairatzen ari dira. Urte guzti hauetan, gure lagunak izan diren Sahara, Kurdistan eta Palestina aipatu nahi genituzke bereziki. Herri hauetako nazio askapen mugimenduek behin eta berriro elkarrizketa eta akordioan oinarritutako konponbide prozesuak hobetsi dituzten arren, gaur daino jaso duten erantzuna ez da beharko lukeena izan. Gurekin izango dira ere herri hauetako ordezkariak. Aste eta egun hauetako gertakari larriak kontutan hartuz, Palestinar herriaren egoera ekarri nahi dugu gogora. Israelen jokabidea salatu eta Palestinaren herriarekiko elkartasuna adierazi nahi dugu. Larunbatean, Palestinar ordezkaritza bat izango dugu gurekin Miribilan eta ekitaldian. Herri honek bere askatasunaren aldeko borrokarekiko gure babesa, elkartasuna eta begirunea aztertuko du, adieraziko dugu.
Larun batean gurekin ondorengo burkideak izango ditugu. Uruguai, Nicaragua, Salvador, Sahara, Kurdistan, Palestina, Kolombia, Korsika eta Irlandako ordezkariak. Guztien izenean, Jean-Guy Talamoni Korsikako Asanbladako lehendakariak eta Michel O'Neillek Sinn Féin alderdi errepublikarraren lehendakari ordeak hitz egingo dute. Ezker Abertzaleak ziklo berri bati hasiera emango dio Euskal Herrian, Bilbotik, eta egingo du nazioarteko aliatuen eskutik.